Grabatzen ari garen unean gaueko 10:00-etatik 34 minutu igaro diren honetan, Realak eta Real Madrilek atzo anoetan jokatu zuten eSports Ligako bosgarren jardunaldiari dagokion norgehiagokaren analisi egingo dugu. Garaipena huts eta biko emaitzarekin Madrildarrentzat izan zen, eta honen bestez Imanolen taldeak etxean irabazi ezinik jarraitzen du. Gogoratuko dugu batetik Realak selekzioen geldialdiaren aurretik Koliseumen Getaferen aurka usna berdindu zuela, Real Madrilek berriz Betisi irabazi egin zion 2-0, eta honen bestez apur bat Bartzelonaren erabateko perfekzio horretara hurbiltzen ari dira pixkanaka Madrildarrak, naiz eta oraindik, naiz eta atzo irabazi gaurko Bartzelonaren emaitzarekin 4 puntura dauden kuleak aurretik lehen postuan. Hamaikakoak errepasatuko ditugu. Realari dagokionez, Remiro izan zen ATPan, Aranburu eskuinegaletik, Javi López ezkerregaletik, Zubeldia eta Agert marrokiar debutaria atzealdearen erdialdean, lauko lerro horretan, hiruko lerroan Martin Zubimendi jokatu zuen euskarri moduan, Susic eta Sergio Gomez apur bat aurreratuago zeudela, hegaletan aurrean bi jokalari, eskuinaldetik Kubo, ezkerraldetik Beker eta goian Umar Sadik. Real Madridi dagokionez, Kurtua izan zen ATPan, Ferlan Mendi ezkerregaletik, Carvajal eskuinegaletik, Rudiger eta Militao atzealdearen erdialdean, Modricek, Valverdek eta Arda Gulerrek osatu zuten zelai erdia, eta goian ezkerraldetik Vinicius, eskuinaldetik Brahim eta goian Kylian Mbappé. Real Madridi dagokionez, noski, izarrez betetako taldea dauka Real Madridek. Egia da norgehiagoka honetarako Tchouaméni eta Bellingham hutsune nabarmen xamarrak zirela Txamartineko taldearentzat, baina ez ziren asko nabaritu hutsune horiek. Iruditzen zait gainera Luka Modricek eta Arda Gulerrek oso duinki bete zituztela. Baina egia da Real Madridi momentuz etzaiola distira handirik ikusten. Atzo anoetan irabazi egin zuten, ongi irabazi gainera, baina ongi irabaztea askotan trampa handia izaten da. Trampa handia. Zergatik Realak lehen zatian sekulako lehen zatia egin zuelako. Denboraldi osoan zehar ez dugu halako intentsitatearekin ikusi Reala, hainbeste aukera sortzen, eta hori Real Madrid bezalako talde baten aurka egitea oso albiste ona da. Zergatik normalean Real Madrid atzealdean sendoa den talde bat delako, eta aurrean asko erasotu eta arrisku handia sortzen duen taldea delako, eta lehen zatian ez zuten asko erakutsi apur bat, bai noski beti Real Madridek eta halako kalitatezko eta halako kalitatea duten jokalariak dituzten taldeek normalean arriskua beti sortzen dute, baina aurrekoan etzen inondik inora horrela izan, eta hori pozgarria da, eta nik uste Imanol ere alde horretatik pozik izango dela, batez ere atzoko lehen zatiarekin. Futbola krudela da, futbola ez dira matematikaz, futbola zehaztasuna da, eta atzo Realak ez zuen zehaztasunik izan. 3 zutoin jo zituzten partida osoan zehar. Lehena 25. minutuan Luka Susicek anoetan, eta Realarekin titular moduan lehen norgehiagoka jokatu zuen kroaziarrak, eta benetan azen olako aurkezpena egin zuen titular moduan. Partida oso ona jokatu zuen, oso parte hartzaile aritu zen, baina gauza bat botanion faltan. Gauza bat. Eta hori izan zen apur bat aurreratuago egotea. Hau da, Imanolek Zubimendi bere euskarri postuan kokatu zuen noski, Sergio Gomez, beste jokalari interesgarri bat, gero hitzeingo du beraren inguruan sakonago, baina hor zelai erdian barrukaldean sartu du, normalean Manchester Cityn eta kanpokaldetik jokatzen zuen jokalaria zen, baina atzo kanpokaldean sartu zuen, eta bere ondoan Luka Susic. Baina nik uste Zubimendi euskarri moduan jartzea ongi, baina
Sergio Gomez eta Susicen artean iruditzen zait distantzia batek egon beharra daukala. Hau da, Susic askoz ere gehiago iristen den jokalaria da, areara, eta atzo erakutsi zuen, nabarmen hori, askoz ere jokalari erasokorragoa da, egia da gero zelai erdian eta taldeak jokalari bat gehiago behar duenean, logikoki sakrifizio handiak egin zituela atzo, eta hori ere aipatu behar da eta azpimarratu behar da, baina batez ere Realari hainbeste kostatzen zaion bigarren lerro horretarako edo oso jokalari garrantzitsua iruditu zitzaidan Luka Susic, askotan Realak egaletatikan jokatzen duelako, batez ere Bekerrek eta Kubok erdiraketak egiten dituztenean, eta gero baloia apur bat atzean geratzen da, edo Aramburu eta Javi Lopez ez, bi egaleko jokalari oso erasokorrak direnak, eurak iristen direnean ere, askotan area barruan, bai aurrelaria orain hor dago, Sadik edo Oskarson askotan hortxe izango dira, Oyarzabal min hartuta dagoelako, baina Luka Susic hor atzealdean oso jokalari garrantzitsua iruditzen zait eta Realari asko eman diezaiokena. Kontua kontu, lehen zatian zutoinean eman zion eta benetan ahozabali geratzeko errematea izan zen. Horixe, sareetara etzelako joan eta futbolean sareetara jaurti behar da baloia, baina bestela jokaldi guztia oso ongi egin zuen Luka Susicek. Lehen zatian Reala nagusi izan zen, Real Madrid batez ere baloia atzetik ateratzerako garaian eta zalantza handiekin ikusi genuen, eta hori egin batean Realaren meritua ere izan zen, presioa altu egin zutelako, batez ere Sergio Gomez ikusten genuen hor aurrealdean presioa egina Susic bera ere, Beker eta Kubo hortxe, Zubimendi ere presioari dagokionez beste partideta baino apur bat aurreratuago ikusi genuen, eta nik uste hori dela Imanolen apustua, hemendikan aurrera, hau da. Presioan zelai erditikan aurrerako jokalariak apur bat zelai erditikan aurreratuago egotea, eta sinestea nola baitez, hor presioa egin ezkero beste taldeari deserosotasun handiak sorti ezazkietela. Eta hori barneratu beharra dauka Realak. Baduituela jokalariak horretarako, fisikoki ere indartsuak direnak, eta hori barneratzen duenean nik uste hori askoz ere eraginkorragoa izango dela, presio mota hori. Real Madridek ere noski izan zituen bere aukerak, baina egia da distira handiri gabe aritu zirela Carlo Ancelottirenak. Viniciusek nahiko barnekaldean bezala hasi zuen partida, Brahim eta Arda Güler ezkerraldera botata, Brahim saiatu zen, baina segituan aldatu egin behar izan zuten Rodrigoren ordez, Rodrigoren inguruan ere ikusi ditugu aste honetan zehar zenbait adierazpen, behar bada ez zirenak Ancelottiren oso gustokoak izango, eta gaurkoan ere atzo ez zuen titular jokatu, eta kontua kontu Brahimen ordez bera atera zen, baina desagertuta ikusi genuen, Real Madrid etzion ezertxo ere ia eman, eskuinalde horretatik lasterkaldi gutxi, barnekaldean ere baloiak eta sakonean sartzeko inongo intentzio hori gabe ikusi genuen Rodrigo, eta Brahimek horixe lesioa jasan zuen, etzen gaizki jokatzen ari, nahiko parte hartzaile izaten ari zen, Vinicius baino gehiago, esango nuke jokatu zituen minutuetan, baina min hartu zuen eta horren ondorioz ez zuen jarraitzerik izan. Bigarren 36. Minutuan ere Xeraldo Bekerrek zutoinera jaurti zuen, hori ere gertatu zitzaion Realari, ez orain artean apur bat kritikatu egin zaio, ez denboraldi hasiera honetan ez hainbeste jaurtitzea, eta atzo hain justu ere bi aldiz jaurti eta biak zutoinera, baina horiek zorte kontuak dira askotan, atzo Realak ez zuen zortean lagun izan, urrengo batean behar bada izango du, eta jada horri ezin zaizkio buelta gehiago eman. Bigarren zatian ere antzeko moduan hasi ziren, kasu honetan Luka Susicek 46. Minutuan zutoinera jaurti zuen baloia, bigarren zatia hasi bezain laster,
eta horrek animoak ere eman zizkion Realari gehiago ere izan zen, takekubo jarraitzen zuen, eskuinalde horretatik min egiten, pixkanaka, Xeraldo Becker nahiko jaisten joan zen, egin batean, eta futbola askotan xehetasunak izaten dira, eta 58. minutuan areaz kanpotik Real Madridek Arda Gülerrek kasu honetan egindako jaurtiketa bat, Sergio Gomezek atezaina bailitzan atera zuen aurpegia tapatzeko, noski posizio natural izatetik oso urrun zen, eskua horrela baitzuen, zuen horrela, ez da horrela ere, horrela zuen, eta beraz, hor penaltia adierazi zuen nabarmen noski Martínez Munuerak, eta Reala gehiago izaten ari zenean, 58. minutuan Real Madridek aurre hartu zuen markagailuan, eta hortikan aurrera txamartingoak pixkanaka jokoaren kontrola ere izaten hasi ziren, atzetikan Reala ere fisikoki larrixeago zebilen, horren ondorioz 73. minutuan Barrenetxea eta Oskarson atera zituen Imanolek Sadik eta Bekerren ordez, Sadikek ere atzo beste aukera bat izan zuen, baina ez zuen baliatu. Ez zuen inongo aukerarik sortu, inongo ekarpen zehatzik egin, saiatu zen hor baloien bat Bekerri sartzen, baina hor ere etzen bat ere finaritu, eta Umar Sadiken denboraldi hasiera ez da ona. Eta Xeraldo Becker esan dugu, ongi hasi zen, baina pixkanaka honi ere energia gastatzen joan zitzaion, ezkerralde horretatik Carvajalen aurrean lan handiak izan zituen, Carvajalek sekulako partida jokatu baitzuen, eta Barrenetxea ere etzen agertu, eta Oskarson ere ez, eta beraz horrela zaila izan ohi da partidei aurre egitea, eta 75. minutuan Barrak penaltia adierazi zuen, Aranburuk Viniciusi egindakoa, niretzako ez da penaltia, Martínez Munuerak eta Hernandezek barretikan alaxe ikusi zuten, baina iruditzen zait jada baloia kontaktuan ez dagoenean, Jon Mikel Aranburuk ezin duela hor frenatu, eta Vinicius erortzen delako epaileari amua irentsi zion, eta Realaren kalterako izan zen. Egia da, gero Realak ere ez zuela aukera garbirik sortu, baina saiestu daitezkeen penaltiak, eta epaileek amua irensteari utzi behar diote halakoetan, eta Barrarekin are gehiago. Eta horren ondorioz beste aldaketa bikoitza etorri zen, Agert eta Susitxek utzi zuten zelaia Patxeko eta Turriente sartu ziren. Agert oso ongi ikusi nuen, erdiko atzelari oso interesgarria da, atzetikan baloia ongi ateratzen duena, altua da, horren ondorioz buruz ere sekulako potentzia dauka, esperientzia duna, hor zenbait unetan ere ongi moztu zuen baloia, eta partida ona jokatu zuen, baina azkenerako karranpekin amaitu zuen, eta ondorioz zelaia utzi behar izan zuen, Patxeko sartu zen, Turrientes baita ere, eurek ez zuten askorako aukerarik izan, jada Utxetabi Madrilen aurka zaila izan ohi da, eta ez zuten egia esan aukera handirik izan, eta 77. minutuan Lucas Vázquez atera zen Arda Gülerren ordez. Arda Gülerren partida gora beratsua izan zen, egia da, hor ezkerraldetik hasi zela, hor apur bat Carlo Ancelotti ere eskuinalde horretatik edo egiten ari da apustua Arda Gülerrekin, naiz eta normalean barnetik jokatzen duen jokalaria den, baina atzo Viniciusekin hasi zen barnekaldetik apur bat Kylian Mbappek askatasun gehiago izan zezan ezkerraldetik barneraka sartzeko eta abar, baina ongi egokitzen da postu guztietara Arda Güler, eta gainera Real Madridentzat oso garrantzitsua izan zen jokaldian, protagonista izan zen, bera jaurti baitzuen baloia Sergio Gomezek eskuekin eman zionean. Lucas Vázquez atera zen, jada apur bat Carlo Ancelottik ere emaitza defenditu nahi zuen Utxeta bikori, eta Lucasek badakigu atzealdean ere zenbat ematen dion Real Madridi, eta ondorioz aldaketa horrekin Real Madridek emaitza mantendu zuen. Haien ere atera zen Javi Lopezen ordez, Javi Lopezen partida ona, pixkanaka gora egiten ari da, hasieran
kostatu zitzaio, baina orain askoz ere askeago ikusten dugu, hegalean ere erasoan parte hartzen, bizkarrez eta ez dizkiote denboraldi hasieran aina duelo irabazten, eta atzo ere partida duina jokatu zuen Javi Lopezek bere orde zaien ateratzen, haien jokatzen egotea bakarrik gaina da poz handia da Realarentzat, eta azkenik Mbappe kendu zuen Madrilek Endrik ateratzeko, Kylian Mbappek ere partida gora beratsua egin zuen, egia da beti gora joan zela nabarmen xamar, bigarren zatian askoz ere gehiago parte hartu zuen, lehen zatian ere saiatu zen ere, ez zuen lehen zati biribila egin. Eta hori beste porrot bat, baina ja da beste sentsazio batzuk ere Realak, eta nik uste hau dela bidea, denboraldiari aurre egiteko, Imanolek nik uste ere lasaitua hartuko zuela, Real Madrilen aurka galtzea noski ligako gidoiaren barruan badago beti, eta hori errealitatea da, baina orain asteartean beste partida garrantzitsua dago Mallorcan, eta hori bai edo bai irabazi beharra dauka Realak. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.